30 urte baino gehiago daramatza Mary Boynek mundu zabaleko eszenatokietatik samien hizkuntza zabaltzen. Europa iparraldeko kultura samiaren aurpegirik ezagunena da. Urte askotan, Norvegiako gobernuaren jarrerarekiko ahotsik kritikoena. Mary Boy Bilbon izan da, berarekin luze hitz egiteko aukera izan dugu. My memories are of wonderful freedom because Askatasun handia gogoratzen dut, espazio zabalak eta natural leku guztietatik. Udak gogoratzen ditut, oso oroitzapen onak ditut. Arrantzan joaten ginen eta basora fruituak batzera. the autumn the same, and we had animals on the farm. I didn't grow up. Animaliak genituen etzean, baserri txiki batean bizi ginen, naiz eta elur oreinak ez ezi. At the same time, there was a strict Christianity. Baina aldi berean zorroztasuna gogoratzen dut. Gurasoak oso erlijiosoak ziren. Beraz, gauza biak gogoratzen ditut. Alde batetik askatasun handia eta bestetik zorroztasuna. Singing. Not that Gurasoekin etxean asko abesten genuen. Gehien bat, kristautasunarekin lotutako abestiak. Eta hau, nire gurasoek eman zidaten oparia dela uste dut. and this is a gift they gave to me. I don't have a lot of memories from the first years. Ez daukat lehen garaia hoietako oroitzapen gehiegirik, eta hau arrunta da, zeurea ez den beste hizkuntza baten ikasten duzunean. Baina hasierako urte haietan nik ez nuen diskriminaziorik ikusten. I didn't think then that this was discrimination. It's just as a grown-up I started to look back and I started to question why. Gutxiespena gero nagusitan ikusi nuen. Gero hasi nintzen nire buruari galdera ezberdinak egiten. I can remember that I was ashamed that my parents didn't talk Norwegian. I was like, oh, Sami izateaz lotzatu egiten ginen. Nire gurasoak ez zekiten norvegiaraz hitz egiten, eta nire honek lotza ematen zidan. Eskolan dena zan Norvegiako kultura, eta liburuak ere Norvegiako kultura hitz egiten zuten. Beraz, Samien kultura alboratu eta Norvegiako kulturan pentsatzen ikasi genuen. to try to be Norwegian. And this went on all the way up to I was a grown-up. And I remember I loved books. Niri asko gustatzen zitzaidan irakurtzeak. Eskolan liburutegi txikia zegoen eta asko irakurtzen nuen. Astero joaten nintzen eta bertako liburu guztiak irakurri nituen. Liburu horietan, Samien kultura jasotzen zuen liburu bat topatzen ahal egindu nintzen, baina ez nuen ezer aurkitu. Geografiako liburu batean, Samiak bizi diren zonaldeari buruzko erreferentzia topatu nuen. Bertan hurrengoa jartzen zuen. Hemen Samiak bizi dira, eta Samiek elur oreinak ezten dituzte. Baina guk Samiak ginen, eta ez genituen elur oreinak ezten. Beraz, une bat heltzen da zure buruari galdetzen diosuna. Eta gu non gaude? We were Sami, so it was like, okay, where are we? And then in my last year of school, that's when the policy changed. Eskolako nire azken urteetan politika aldatu zen, eta bapatean umeek samieraz ikasteko aukera zeukaten. Gogoratzen dut irakaslea etorri eta arbelan samieraz hitz batzuk idatzi zituen eguna. And he wrote some words, Sami words, on the board. Une horretan berpizten nuela sentitu nuen. Milatzori nire barnetik atera ziren. Words were flying out of me. I can still remember this feeling. I think it should be possible. Bai, guztiz posiblea da. Bi hizkuntza aldi berean ikasten eta erabiltzen dituzten aurrak daude, eta hizkuntza bat edo bestea arazo barik erabiltzen dute. Problem. And it's a question of respecting. Errespetu kontu bat da. Ulertu behar dugu hizkuntza gure sentimenduetara lotuta dagoela, eta ondorioz ez dut arazorik ikusten errespetua baldin badago. There should be respect. But of course
I can see now there is a difficulty. Orain arazoa ikusten dut, samia hizkuntza gutxitua izan delako. Gertatzen da samieraz hitz egiten dagoena hor talde bat ikustea eta norvegiaraz hitz egiten duen haur bakarra egonda, beste guztiak norvegiaraz hitz egiten hasiko dira. Gauza hauek gertatzen dira eta norvegiarrak irabazten du. But I think if you work with all the Baina aurreiritziak alboratu eta berdintasunaren alde lan egiten baduzu, nik uste dut ez dagoela arazorik. Nik sami gazteak ikusten ditut hizkuntza biak aldi berean eta arazo barik erabiltzen dituztenak. My first child was born in 76. Nire lehenengo semea 76 urtean jaio zen. Garai horretan ez nintzen gauza hauetaz kontzientea. Bere aita ere samia zen, eta biok umeari norvegieraz hitz egiten genion. Gure buruari ezer galdetu barik. And then I studied in this teachers training college and I had for the first time I learned my people's history. Beranduago konturatu nintzen gauza hauetaz, eta orduan galdetu nion nire buruari, zergaitik ez nion nire semeari samia irakatzi. Garai honetan hasi nintzen abestiak idazten eta nire jokaera aldatzen. And I started to change and the next son was born in 83. Bigarren semea 83an jaio zen. 7 urte hauetan gauza asko aldatu ziren nire buruan. Eta berari, hasieratik samieraz hitz egin genion. So this also tells what happened those years. I started to sing, as I said, as a therapy for myself. The songs just started to come out of me. Abestiak nire barnetik atera ziren. Betidanik abestu izan dut, txiki-txikitatik. Oso nerabe lotzatia izan nintzen, baina beti izan dut amets hori. But I had this dream of becoming a singer, but a pop singer. Abeslaria izatearen ametsa, pop izarra izatearen ametsa. Eta gero, idazten hasi nintzenean naturala izan zen, niretzat samieraz kantatzea. It was natural for me to sing in Sami. First, it was also a political decision because I wanted to show when I discovered my talent. Baina erabaki politikoa ere bada. Nire talentua erabili nahi izan dut alde batetik nire buruaz harro sentitzeko. I want to be myself to be proud. Baina baita ere nire herria harro egoteko nahi izan dut. To show the others that this language has also. Eta erakutsi nahi diet besteei hizkuntza honek munduan egoteko eskubidea duela eta oso hizkuntza polita dela. Nire hizkuntza maite dut. Language, it's so beautiful. Yes, I think definitely music is a good weapon. Bai, uste dut musika bide egokia dela hizkuntza bat bultzatzeko. I get a lot of reactions from my people that my songs have been important. Erantzun ezberdin asko jaso ditut nire herriarengandik. Uste dut nire abestiak garrantzitsuak izan direla, indarra eman diete samiei euren hizkuntza erabiltzeko. 30 urtez samieraz idatzi eta abestu dut. Orain berriz ingelesez idazten hasi naiz. Hori ere egin nahi dudalako eta ingelesak aukera ematen dit publiko zabalago bati istorioa kontatzeko. So it gives me a possibility to tell stories for a bigger audience. My first songs were protest songs. They were
personal songs about Nire lehenengo abestiak abesti pertsonalak ziren, abesti protestak. Hasieran samiek genuen lotza, sentimendu horren kontra borrokatu nahi nuen. Beste batzuek idatzitako abestiak ere kantatu ditut, adibidez, Receta para una raza superior izeneko kantua. Recipe for the master race. So, and then lately I've been doing songs that are also dealing with the mythological heritage. Gero beranduago arbasuen txaminismoari lotutako musika egiten hasi naiz. Naturarekin dugun harreman, askatasunarekin lotutako abestiak, maitasunarekin lotutako abestiak edo jainkosei zuzendutakoak. Love songs. Some songs are praising the... Nire kantuek bizitzaren inguruan hitz egiten dute. My songs are about life. So my songs are, if I look at my songs, it's like one person's journey from... Nire abestiek batez ere nik egin dudan bidearen inguruan hitz egiten dute. And in a prison, one person's journey to freedom. Kartzelanera bat limitatua egotetik aske izatera. Bidaia luze hori kontatzen da nire abestietan. Oztopoz beteriko bidaia, baina era berean animoak ematen dituzten kantuak dira. Nire burua animatzen dut, nire abestiekin aurrera jarraitzeko. So it's encouraging songs to myself. And I use metaphors from... Askotan ere metaforak erabiltzen ditut, naturarekin lotutako metaforak. Adibidez, nire abesti batek arrano batez hitz egiten du, eta nik istorio horretan nire burua islatua ikusten dut. There are many similarities. We have spent now 1 week here. I was here in July. Hasieran ez nekien gauza asko Euskal Herriaren inguruan, baina gero zuen kulturaren inguruan gauza asko ikasi ditut. Learning a lot about your culture. The similarities are that we have a language and culture that have been threatened and that there is... Ikusi dut gauza asko antzekoak ditugula, kultura, hizkuntza mehatzatuak ditugu herri bietan. Asko harritu eta poztu nintzen, hemen Euskal Eskolak dituzuela ikusita, eta gainera heziketa hori goi-goiko hezkuntzan ere mantentzen dela. The stories we have heard, we are very impressed of how you have been... I understood that you have been creating your own schools. When the language was banned, you came together and you create your own schools. And you have education up to a high level in your language. Gu ere, alor honetan gogorki ari gara lanean. Gu lotzatuta egon ginen gure kultura eta hizkuntza zirela eta. Baina zuek Euskal Herrian ez duzue sentipen hori. Zuen kultura eta hizkuntzaz harro zaudetela ikusten da. Niri horrek indarra ematen dit eta inspiratu egiten nau. You have to get rid of the poison inside. And it seems like here you have kept the pride. And for me it has been very inspirational. The language is it's your breath, it's your means to understand life and to reach to other people, and it is life. Hizkuntza zure arnaza da. Bizitza ulertzeko bidea da. Hizkuntza bizitza da. Full of frustration and anger. So and it's so much linked to our feelings, the mother tongue. That's why it's so... Hizkuntza sentimentuei estuki lotuta dago. Garrantzitsua da zapaltzaileek ulertzea ama hizkuntzak duen garrantzia. The significance and the importance of the mother tongue for every human being.
Very good. Eskerrik asko.